Minbiziak eragina dauka pazientea, famili eta zaintzaileen osasun emozionalean. Bizitza aldatzen duen esperientzia hontan, ohikoak diren sentimentuak antsietatea, larritasuna eta depresioa dira. Etxeko, eskolako eta laneko rolak erabat aldatzen dira, eta garrantzitsua da aldaketa hauek identifikatu eta izendatzen jakitea. Nik neuk minbizi diagnostikoa jaso eta nire prozesuan askotan parre, negar, bizi nahi, me cago en la leche, cago en la sota, aserrea, amorrua, tristezia, poza, denak batera eta nanosegundu berdinean, metaverso berdinean. Zer gertatzen zitzaidan askotan nik neuk ere ez nuen nere burua ulertzen. Min, bizi. Inurriren podcasta, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, min bizi. Ta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkizu. Podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, hotzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Bueno, kaixo denok, hemen gaude berriro Minbizi podcastaren atal berri honetan. Dagoeneko jakingo dezute Inurri intsektu txiki eta nekaezin talde bat gehala, minbiziaren akonpainamentuan gabiltza lanean, ikuspegi feminista eta eraldetzaile batetik egiten dugu gure akonpainamentua. Minbizia lehen pertsonan bizi duten haiei ahotsa eman nahi diegu, eta normalean itzalen azpian izkutaturik dauden errealitateak biztaratu nahi ditugu. Guri, gaixotasuna diagnostikatu zigutenean, ikusi edo entzutea gustatuko litzaiguken podcasta egitea da gure asmoa. Eta bai, abisatzen dizuegu, badakizue, pink baino punk gehiago garela, minbizia ez dalako arroxa, ikaragarrizko marroi badala, baino bizitzaren parte bada, jaio, hazi, kaka egin edo hiltzea dan bezalaxe. Orduan, gaurko atalean, osasun mentalari buruz hitz egingo dugu, aldakigu gure burua zaintzen. Eta gai hontaz hitz egiteko, nirekin ditut Garbine Merino. Kaixo. Hemen daukagu bere fazeta bikoitz baten inurri eta terapeuta bezala. Nekane. Kaixo. Eta Argitxu. Kaixo. Labur aurkeztuko zenukete zuen buruan, eskak? Bueno, bai, oaintxe esan desun bezala, ni Garbine Merino naiz, eta zuk esan diazu aditua bezala, baina egia da, gaur sentitzen naizela hemen bat gehiago, eta bai, emakume bat oaintxe minbizia jasan detena, eta zuekin partekatzeko gokin, eta hemendik ere nik zerbait eramateko, eta aleginak nik ere hemen zerbait usteko, ez? Eskerrik asko, Nekane? Bai, egunon, ni Nekane naiz, oinatiarra, aurreko urtean minbizia diagnostikatu eta oin dala gutxi bukatu dut, tratamentu gogorra, kimioa, ebakuntza eta radio, eta oin terapia hormonalakin nabil. Oinatin txingurrixak talde bat sortu geben. Spin-off badauka Inurrik oinatin, ez da? Bai, eta da Inurrikoekin harremanetan eta euren jarrera eta nola eramaten duten gauzak asko gustatu zitzaigun, eta guk txingurrixak deitzia erabaki genuen. Eta, oso pozik hemen egoteagatik. Eskerrik asko. Ni Argitxu naiz, oinatikoa bebai, oinatiko txingurri taldekoa bebai, eta gustora nik oina 15 urte pasa honen minbizia, eta orduan sentiun eben bakardadia, etxaten gustauko beste inork pasaikia, eta horretxatik, pikin bat prozesu hau pasaiten dabitzen endako, eta etorkizun baten pasauko dagoen endako zoritxarrez, lagungarri izan deixen, ez? Nik sentiunen bakardadia ez deixen sentiu. Bai, Argitxuk esan duen horren arira, hemen ikusiko ezute, eta etengabe aipatzen dugu, guretzako Odre Lorde dala jainkosa, eta gu gere profeta txiki eta palak, eta Odre Lordek esaten zuen, nire isiltasunak ez nau ni babestuko, zure isiltasunak ez zaituzu babestuko, eta garrantzi handia ematezion, emakume gure esperientzia hau, eta gure ahotsak altxa, eta gure esperientziak aztertze hortatik, gogortasun hortan, indar bat ere, topa genezakela.
Orduan, benga, guazen, hartu linterna eta itzalak argitzera. Lehenik eta behin, zuen osasun mentalean zer eragina izan zuen diagnosia jasotzeak? Hau da, minbizia dun gaixo, etiketa hori jaso eta esfera hortan erortze horrek. Bueno, lehabiziko gauza zen ni biratzen nion nire ginekologari eta esaten nuen, nitaz hitz egiten ari da, ezta? Bueno, ni naiz, ez? Hori esaten duna hor da hola minbizia eta beste, ni naiz? Osea, jabetzea ni naiz, ez? Eta igual urrengua izan duzan gehiago sartzian zerrati ni, osan, bueno, ja dago, orain zer, ez? Bueno, abismo. Zergatik ni, ez da? Galdera hori nik usteet gehienok egin diogula gure buruai. Bai, zalantzari bai, ez. Zate dozu, zatinik eta zatik ez hori, ez. Ni oso pertsona hona naiz, eta zintzua naiz, ez. Eta zatitoko bixat neri, ez. Eta bai, eta bueno, nik esan duten moduan 15-16 urte dia pasaun nebela, eta orduan ez eusen gaur egun dausen laguntzak, bueno, laguntza falta besumatzen da gaur egun, ez. Baina nik momentu hartan bizi neben egoeriatik ez neben nere buruan gan, ero nere osasun mentalan gan pentsau, ez. Nik pentsau neben nere ingurukuak, eta ze pasau bia da, gure egoeria laneko egoriakin, nere semiekin, eta ez neben nere gan pentsau. Eta momentu baten betxaten okurriu, psikologo baten afatia, ero laguntza eskatzia, ez. Nere helburu bakarra san, ni indartsu egotia, bueno, bi ume txiki neukalako, eta aurrera eta behar nitualako, eta hoxe esan nire helburuan izendatzia, eta ez neben pentsau, eta gaur egun ikusteot, ikusita gauzak zela afandian, momentu hartan igual ondo etorriko izan goxatela laguntza hori, ez? Eta zure kasuan, nekane? Bai. Neri diagnostikoak ez nostan arrapo sorpresas. Zati nik ja 2018an bulto bat sumatu nuen eskubiko titian, eta momentu hartan ekografia bat egin, eta esan ostain, kiste normal bazala, eta etzala bakarra, gehiago nituela, eta orduan hor geratu zen. Krema batzuk emuteko, eta aurrera. Eta gero, neri gertatu zitzaidan, pandemia garaian, justo, konfinatuta gelditu ginean, haunditu inzan, mine ematen hasi zan, eta baina denpora garai hartan, inok ez eben atendiken, dana zan kaos bat, ambulategiak ez eben erantzuten, telefonuak endue behin, eta halako baten, lortu neben, hitz egitea telefonoz, ez da gizeinekin, batekin. Eta esan ostan, hori izango da, lehengo kistiak izango dira, badakotzu kremak, aurrekoan eman zenutenak, eta bueno, emun berriro kremak, eta listo. Eta hor geratu zan. Eta medikora iritsi nintzanerako, jasan 2021ko maiatza, ja urte eta piku pasauta, eta familiako medikuak berehala bidali zidan, bidali zidan ginekologaren gana, baina ginekologoak 2 metrotara, esan ostan, hori izango da kistea, aurreko kistea izango da, baina, bueno, bada espada, ekografia bat ingu. Eta ekografia hori 2 hilabetetara, uztailaren 12an, ekografia egiten ari zan medikuak, gelditu zan zur eta lur, esan ez, hau ez dakizte bat, hau etxako guztaiten olako gauzak ikustia, deituko zaituzte, berehala, Donostira joateko, eta horra zizian prisak, dana korrika, eta derrepentian, 1000 prueba, Donostira bidaia, koinambulategira, papel zuri batekin, emonosten papel zuri bat afango dia deitzen. Deitzen, antzietate, baina puntu tremenda da hori. Osea, badakit kantzerra dakotela, banekisa. Eta ez dakiz zer gertatzen da noin, eta itxoinin biot dei bateri, zer noiz famina izen, noiz dakoten probak, eta gaina da egun batetik bestera. Osea, bixar beratzitan hemen. Eta zure logistika dana hankaz gora. Nekane, ez dakizu ze besarka da emango nizuke noantxe bertan, ze asko eta tal askotan errepikatu dan zerbait da, eta ansiedade sentsazio hori ni neuk bizi izan dut lehenengo pertsonan, eta da, zerbait daukazula jakin, eta deituko dizute, ezta? Hori da tremenda. Eta gero paraleloki, gaixok Mr. Wonderful jasotzen ditugun mezu horiek, baino lasai, ze jarrera paikorra oso importantea da, eta gero baita denbora ere oso garrantzitsua da, eta nola bizi eta eskondu guzti hori. Ze tamalez,
zai gauden bitartean gure bizitzak aurrera jarraitzen du, eta ez gaude telefono bati 24 ordu begira egoteko moduan, ezta? Ez, eta lanera fan bizara, eta atendu inbiozu, eta zure lanakin aurrera jarraitu dizu, eta zure familia aurrera bebai, eta zure mozua, ze mozu jarriko toin. Orduan, mesedez, Urkullu jauna, badakigu protokolo guzti hauek koordinatzea eta diseinatzea oso zaila dala, hortaz oso kontziente gea. Baina gustatuko litzaiguke hori egiten danean gu gaixoen esperientziak erdigunean jarri eta entzutea. Ze nahiko gogorra da, minbizia daukazulako sentsazio hori ukitzea, gainera, telefono dei horren Zai egotea. zai egoteko, ezta? Bai, eta niri toko usaten gainera askotan egotia, zai. Zatik, gero kimio izan zen egun batetik bestera. Osea, abuztuaren 10ean esan ostain kantzerra dakotzu, hormonala da, oso hartuta dakotzu titia, da hasiko gara kimioekin lehen bailen. Eta ni oporretara gura neben joan. Abuztuak marrumiak, familia, oporretara joateko aber noiz goiazen galdezka, eta beza izaten, bueno, eta lehen bailen, bueno, bale, bixar bertan. Zer? Bixar? Eta mundua jauzi izaten neri, bixar, zela bixar, eta orduan beldurra, orduan sartu zen beldurra, digo, eta oin, zela eramango nik hau? Eta zer ringu? Eta zer zango nire etxian? Eta izan zen ton flash, etxera fan, umiari kontau gaixo nengoela, txarra zala, gau, nódulo tumoral maligno, ez? Esan ustein neri, kantzer izena ez. Bai. Eta gau, nire seme alabak, eze ben ulertu bapez. Dako nódulo tumoral maligno, eta ezin jufan oporretara goin, zatik matxori azibida tratamentuan, tal. Eta nire zenarrak esan ustean, ez da ulertu, eze be. Eta esan izaten, bueno, kantzerra dakot. Eta gelditu zian. Eta bueno, eta gero prozesu oso gogorra zizan. Bai. Bueno, oporretara joan nintzen, Zanbiot, oporretara joan nintzala. Oso ondo. Zatik, lehenengo kimio hortan juntau nintzen gizon batekin, osea, zala txikitsuan dena, hitz egiten duzu, eta oso ona da, beste batzuekin hitz egiten jota beldurtu eta joan nintzen, eta han beste batek zantzta, ni oporretan, hau, nire alabi etxido kanpinean, eta honen ondoren bi egunero eta berriro joango naiz. Eta nik esanen, bai, zu bai, eta ja 7 sesio zeraman gizon horrek. Eta esanen, zu bai, nire bai. Eta hartu eta aste bete joan ginen. Ze garrantzitsua dan, ez da, erreferentiak eukitzia. Oso garrantzitsua da, bai. Zuk igual argitxu bizi izan zen duen garai arregatik, orduan gaur egun tabua baldimada minbizia, orduan harik eta gehiago, ez da? Orduan asko zan, minbizia zeukala, kantzer hitzori esatia zan, behiraketea dezituen, como las vacas al tren, ez? Eta nik, suerti eukin eben, ni baino aurreratxu hau oian beste emakume bat, guk denda badako oinati, eta egon baten sartu zen, nik ez neben ezautzen, biztaz, baina, eta sartu zen, da, alaxe sartu zen. Mi marido me dice que me estoy metiendo donde no debo, pero yo tengo cáncer de mama y para lo que quieras, aquí estoy. Eta niretako izan zen, onena, bere telefono etxinostan, eta erosei momentutan, deiketan notzan, eroser gauzetarako, mesetan zan, izena izango, igual da, Susana, te necesito. Eta orte esan den dara, gaur egun ere senarrak beti esaten dau, Susana coraje. Susana coraje, porque arek emunoskun injarra nere senarrari, eta tú tranquila, Susana, que me van a quitar la teta, y que te van a quitar la teta, pero vas a seguir viva, ¿a que sí? Susana, que se me está cayendo el pelo, y que, san, una maravilla, eta nik esan dut bakardadia senti unebela, baina beak asko lagundu nostan, bakardadia, bai, baina honi eskarrak eta benetan izan zen apoio oso ona. Bai, nik uste gainea, hola, diagnostiko baten aurrean eukitzea norbait inguruan prest dagona, ez? Prestatzen dana, eta askotan esaten guztin behar da paziente onkologiko batekin, ez? Pres jarri, pasio emateko, kafi hartzeko, entzuteko, edo askotan guri jeisteko, igotzen egianean, jetxit, esan, moia quedar calva, ike esaten zizun, arek esaten zizun bestela, ez? Pues ja, errealitate batean jarri, ez? Jetxi pixka bat, eta pum, oinarritu ongi lurrean, eta esan, pazientzia, bateako da. Ez como, baina, bai. Bai, baina egia da, ni oso identifikatuta sentitzen naiz pixkat nekane komentatzezun jinkana horrekin, eta zaila da kokatzea zure burua eta pixkat jeistea baita
hori, olako ritmo hortan zoazenean, eta olako tsunamia erortzen danean kolpetik zure bizitzan, ezta? Fronte asko zabaltze zaizkizu eta dia zure beldurrak, eta gero minbiziak ez dizula zuri bakarrik eragiten, baizik eta inguruari ere. Nik uste gaina zaila dala, eta askotan, etortzen zaizkigun mezuak ere oso erregun sentiarazten gaituzte, ez? De repente azarratzen bazinen, edo eta norrek esaten zizun, lasai eritzaizu komeni. Ketzeko. Barkatu. Eta hori, ja, zan, beste responsabilidadat gehiago, ez? Gaixo erinago, azarratzen naiz, etzaiko meni, gerputza iztutu. Bueno, a ver, azarratzen ba naiz, azarretu naiz, ez? Eta barruan dakoten dan hori bota biharra dakot. Bai, ez da, orduan, bada gure ulerpena, gure barne ulerpena, guk ulertzea, baina ingurukoak ere, ez? Gertatzen ari zegunari, uko ez egitea, esatea, ez? Beldurtuta nago, ez hombre, lasai, a ber, beldurtuta nago. Beldurra dakat. Eskubidea dakot. Hori da. Bai, prozesu guztia, montaina rusa bat bezala izan da, ez? Neria eta uste dut geixenena bai, ez? Bai emozionalki eta bai bizipenen esto, ez? Zuk esaten dozuna, orain posik, orain triste, orain hori dana, ta bueltaka. Eta nik hor asko eskertu behar dut, guk oinatin, nire parera beste 3-4 lagun egondia prozesu berean, eta gu elkartzen ginean, noizian behin, ero kafetxo bat hartu, pasiu albageke, zati batzutan ezin geben pasiu behin. Eta baten bat badau, baina nik ez to pasiauko, nik kafi hartu bakarrik, eta ni eta gaur pasiu erdixa, eta gaur zingara gelditu, zati niri atzo munostain, eta ni nau fateko. Eta bueno, aldan moban, taldetxo hori edukitzeak, enun elkarbanatu, zure emozio eta zure bizipenak eta ze pasatzen ari zitzaigunez, niri asko, baina asko lagundu dit. Eta talde hortan, guen bat, esaten era, nikoin, momentu hontan, deabrua baneuka bezala sentitzen ez, azarrenago. Eta bai, egia da, bea azarre guen, eta hoi momentu hontan nitako tristura sakon bat. Eta hori esatia, eta azaleratzea oso lagungarri zentzen niri bentzat. Prozesu honetan dolu bat bizitzen dugu, esan dut. Derrepente gaude egun batian gure proiektuakin, proiektu izan dugu, bi harra faltzean ijoa, oporretaran ijoa, zuk esaten zenun bezala, ez dakiz egin behar dut, niri harrapatin nindun etxe bat erosi bestea saldu, ez dakiz, bakaitza bere prozesuan ez da, eta batean, hori gelditu iten da. A ber, eske galtzen ari gea zerbait, aunque sea, lehenoko pertsona hori, lehenoko sentsazio hori, lehenoko egote hori, ez da, eta hori dolu bada. Eta horrela deitu behartzaio, eta orduan, klaro, pasatzen gea, bai tristurangatik, bai amorru fasengatik, esan nahi dut, hoi dana, hor dago gure barruan dago. Kio nola kudeatu, saiatzen gea, ez da, baina hori hor dago, dolu bat dago. Hor baita ere esan norbait, rata de biblioteka baldin badani bezala hor doluan faseak eta bar, nik pertsonalki osatute eske aserrea negazioa, nik fasetanak pasan ditu, baina igual batzuk segido, bosgarren ez du zertan orden hortan, junber. Eta ez ritmo bakar batean. Hori da. Gaina nik, netzat argi da hona da, zuk esaten zenun nola, hor elkarrekin partekatzea, ze ongi etorri zitzaizun, eta guzti hori. Baina nik bakarrik esango nuke hori bai, baina errespetatuz bakoitza daukagula prozesu bat eta modu bat, eta ez dago modu bakar bat, da gure modua. Ni adibidez hasieran ezin nuen, edo ez nuen nahi, asko partekatu zeharin itzan saiatzen, nire buruarekin oreka abilatzen, ez da? Eta ni sentitzen nun nire moduangatik lasai bakarrik harin itzala panpan, eta enun entzun nahi ingurukoek nola biratzen ziaten penakin, beldurrakin, baton bat neharrezta, hori ezin nun jasan, enakan indarra hori jasatzeko. Gero bai, eta adibidez, momentu honetan hau oso pozik, zuekin hitzeiten zuen esperientziak entzuten, ja beste lasaitu badakat barruan, ez? Orduan, bakoitzak hau gure ritmoa, gure modua, eta hori errespetatzea importantia da. Bai, baina nik pixkat bizinun metafora bat egingo dut, eta oso kutrea da igual, baina korrika egin behar nula zapatilan lokarriak lotzen nahi nitzan bitartean, ez da? Ja. Ona da. Bai, osea, eta hori ni estrapuzu askotan egin dut, eta erori askotan egin naiz. Bai, eta ala da. Eta altxa ere, Bai, noski bai. Hoxe da inkorte garrantzitsua, ez? Erori eta
jakin altxatzen eta jakin aurrera jarraitzen, ez? Eta berriz erortzen basara, berriz jausten basara, esan, jaikiko naiz eta aurrera ingot bizitza orokorrean holaxe da, eta minbiziakin be holaxe da. Egun baten zauz oso ondo, urrengoan zauz potx, eta ez, baina jaikin bian naiz eta aurrera inbiotez. Bai, gero... Gero askotan esaten da, ez da, paziente onkologikoen komunikazioa ze komplikatua da, ze oso egoera zaurgarri baten gaude, oso nastuta gaude, gorabera asko izan ditzakegu baita. Bai. Zein iruditzen zaizu edala zuentzako jabein pasata gero olako komunikazio abordaje on bat? Ni goxoen eta ongien sentitzen ditzen pertsonekin zian nire ondoan jarrita pres jartzen zirenak nei entzutea. Eta nerekin batera pausos, ez? Pedal, zijoaztenak, hau da, nik momentu batean igual behar nun espresatu, eta ja, eta beste batzutan nahi nun kontatzia beste egunerokotasunak gertatzen dien gauzak, eta hori ere eskatzen nun, ez? Ordan, nik uste dut paziente onkologiko batekin bat egon behar dala, prest, eta entzun, eta utzitzeiten, eta ikusi nundi di joan, ez da? Eta batez ere, mesedez, ez ukatu sentitzen aregian hori, ez? Sentitzen zait oso importantea. Nik esango nuke, farkatu. Ez, borondate honez besteak saiatzen dira guri ateratzen, ez, tristuratikan o beldurratikan, baina ez, momentu horretan, hor gaude, ez esan, hori txorakeri bada, ez da txorakeri bat. Ni sentitzen ari naiz, eta hori neria da. Hori bestek, ez? Bai, nik hori ikusten dut errespetua, ez? Ez ere beste pertsona dukon sentimentuak eta emozioak errespetua eta tolerantzia. Dana dago ondo, bat sentiuleke azarratuta, beste bat triste, beste bat, eta dana dago ondo. Hor onarpen hori eta ez epaiketarik ez, hori oso garrantzitsua da niretako. Bai, hor komunikazio buruz hitz egiten dugu, baina baita ere badaude hor inkomunikazioak, ezta? Eragin dizue minbiziak isiltasunik, nola jasan dezue isiltasuna? Bueno, eske hor badau, sendaile bat ibilizana hori ikerketetan eta hola, eta beak esaten zuen, hain zuzen aurre isiltasunak, zakaten impacto, gure gorputzen gan. Impacto emozionalak, hola, gertakizunak eta nola impactatzen zuten emozionalki gure gorputz barruan, eta isiltasunak nola joaten zen pixkan, ran, eragiten, ez? Eskitortzen zaik. Bueno, plazaratzea garrantzia handia daka. Itzegin alizatea, azkenean gauzei deitzea, eta sentitzen ari gean guzti hori izena jartzea garrantzia handia daka. Ezken niri pasatu zait, nik aurretik, importantzia daukabe bai, nola iritsi zaren momentu hortara. Bai. Eta parentesi txiki bat, ez itxoin minbizi jauki arte lan guztia huiteko, eta tokatze bazaizue, hori aurreatuta izango izue. Bai, esaten ni aurretik isiltasun hortan bizi nintzen. Nire gauza gordeta azaleratu gabe, eta oin ikasi dut elkarbanatzia eta besteakin egotia ze importantia dan, eta zenba laguntzen duen. Eta adibidez, ni bai saiatu naiz sostengu bezala, apoiatzen aldamenian dakoten etxekuak, betiko lagunak, kantzerra bizitzen ari dian taldetxo hau, beste pertsona batzuk, ez ezagunak, berdin da, baina bai, eta ni hor prozesu hortan nago, isiltasuna apurtzen. Zatik, bai, mina asko egiten da isiltasunak. Bai, odrek esatezuna, ez da? Ez gaitu isiltasunak salbatu. Ez bizi estigma bat bezala, minbizia dakat, ez? Bueno, ez dakit minbizitzak ditu beste olako bide pila bat, ez da bakarrik minbizia eriotza, bada, noski dala, baina ez da bakarra, ez? Orduan ez estigmatizatu hori, baita ere. Bai, ni txunditu nindu beste egoera pertsonal bat partekatzen noa, eta da alde batetik ze gaizki neon batzutan ze energia gutxi neukan, askotan bizi baino iraun egiten nun, batez ere kimio gorriak jaso ondorengo egun horietan, eta eraberian oso ondo tapakian sentitzen itzan erekin, orekatuta, ezin nun ezerrein, errua desagertu zen, justifikazio bat zegon, eta esaten nun, wow. Ze gaizki naon, eta ze ondo naon, eta eraberian konturatu nintzen, kontrola galdu nula, eta ordunta energia gutxi jarri gauzatan, hobeto ateratze ziala. Eta esan nun, wow.
ez dakit jaso nituen drogak hortan zerikusia izan zuten, Eragina izan zuen, baina eske flipatu iten undenakin. Kafe bat hartzen nintzen lagun batekin euskitan, eta esaten jo, ze ondo. Edo eguzkia ostuak ikusten ditun zuaitzetan, eta wow. Bai, egia da. Horako momentua bizitzea. Hor bakarri nik nik badibidez babesten itzan asko arrazioa kasu, ez? Baina etortze zitzaian baita ere pentsatzea jolin. Baina geho batek behiratzen zian, eta esaten zian, jo, pues, oso ondo ikusten zaitut, ez da, disfrutatzen ari zea? Bai. Osea, minbizian ere badaude momentu batzuk non lortzen dugun pixkat oreka, eta hori, disfrutatu Hori da, dezakegu, ez? Eta errudunez sentitia hori, ez? Azkenean, zuk minbizia dakotu, baina zuetzara errudun. Eta bizi bihar dozu aldozun onduen. Zure tristuran, zure biziposian, zure isiltasun momentutan, zure kafetxu hartzen, baina errudun sentitu sekula bez, ez? Eta hor, komentau izan duna, ez? Etorten zatzunian gepardo baten moruan, ze horrekin, aurpegi batekin ikusten da bela gepardua dobiala bere presa rapotera, eta ikusten dozu zureana datorrela, ez? Badator, galdetzera. Minbizia dakotzu? Bai, eta zer, ez? Eta, sentsazio horrek, diala, esatu zu, baina, nik ez dute zerrin hau ikutiko, eta jentia nik ulertzen dut, ez? Iken dauela oso borondate honez, etorten zatzula, baina batzutan iken du gura barik galdera batzuk eta komentarixo batzuk, askotan no badala isilik egotia, ez? Egon onduan, eta esan, bueno, hemen hau, eta punto, ez? Baina hori sensazio hori esaten dutzen ari, soy la presa, hemen aquí, kontuz, ez? Kontuz, horrekin, gauza horrekin. Bai, horre, zer ondo ikusten zaitut, eta ze ondo zauzen, niri pasauzat, oin bukatu dut maiatzian, ez, radioa. Eta, bueno, ni oso posinean. Bukatu nebenien oso posinean, un subidon, eta, bukatu do dana, oin dana goruntz, oin dana errekuperau, ja ez dau palo gehiago, zatik montaña rusa hortan, da, hartu kimioa, biegun, gero, joia, gero oso gaizki, gero hobeto pilin bat hobeto, eta berste dosi bat, berriro bera, eta ebakuntzarekin gelditu nintzen, ez nintzela gai jasteko ere ez, osea, ezer, zuk esan duzuna SB, osea, nik esan detena da lehen, eta hori esan ningo deu, bale, ez ipurtzuloena esaten joan, baino ez. Bueno, nik esango. Ez que, claro, ez nintzen gai ezertarako, niri titiak endu nostain, eta ganglio guztiak ere, bai. Eta orduan, besoa, ezin nuen, ez da, ipurtia garbitu ere, eta laguntza eskatu behar izan nuen. Nik ez, te konste. Eta bai, egia da gauza horreik be, eta gero, kimio, gero horren ondoren radio eman nostain, handik bila betetara, eta justo momentu hortarako lortu neben igotzia besua, baina postura mantentzia izan zen tortura bat. Ni radio oso gaizki eramanean, oso nekatuta, posturarekin, errein behar naute pentsatzen nuen, eta oso gaizki eramanean. Eta hori bukatu zanean, ze ondo, kristos. Ja, dana gora, dana ondo, baina ez da horrela izan. Oin, oporretara berriro, urringo urtia oporretara, aurten bai oporronak, aurrekoan fanginan, azte bete, baina oingoan oporronak. Fangara berriro, Mallorcara eta kriston ilusinuakin, eta ze pasatu da, nere burua pai, onja normaltasunera bueltatu behar naiz, baina nere gorputzak ez. Eta oso gaizki egon nintzen, bi egun sukarrarekin, ez nintzen gai ibiltzeko, eseri egin behar nintzen, eta ez nau. Eta horrek, pentsatzeak, hobeto egon behar naiz, ja normaltasuna bueltau bien naiz, pertsonak hase ondo zauzen, baina barrutik, kaka bat inda sentitzea, eta nere gorputzak ondikan, ez dau, eta horrek antzietate tremenda, eta depresioa, eta tristura iritsi da oin. Bai, ados, deak esaten bai, nekanek atera du oso garrantzitsu bat, eta hori nik uste gizartiak ere jakin beharko dula, ze azkenean borrokako iruditeri guzti hontan badirudi badala maratoi bat, eta kimio radiok eta bar bukatzen ditugunean, helmugara iritsin gehala, eta ja domina bat jarri behar digute, txalo, eta venga, segi aurrea, ez da? Eta ez dakit tratamentuan zauden momentuan zure burua beste erabatea kokatzen desun ala ez, baino hor dena amaitzen danean, bai, alde batetik oso pozik zaude dena bukatu dalako,
bestetik oso pozik zaude ospitalea jun berreztezulako, baina beste alde baita ere pixkat galduta sentitzen zea ordura arte igual astero ikusi zaituztelako, eta derrepente, eta hori... Bai, nik esango Horrekin nuke, nekanek esan duna erabat ados, ez? Nik esango nuke, oso prozesu psikologiko normal bat bezala, bueno, ni bintzat hori pentsatzen nuen, gero ja bizitu nuenean kostatu zitzaren kokatzea, En casa del herrero esaten dan bezala. Cuchillo de palo, de palo, de palo. Orduan, bai, pentsatzia, hainbeste eutxi naiz prozesuan, kimioan, ebakuntzan, ez dakize, papa, ez? Batean bukatu zanean dana, eta ja emaitza ematei zutenien positiboa, ni banekien buruz pozik sentitu behar nuela. Baina gorputzak enindun laguntzen, emozioak enindun laguntzen, deni esatenien ondo dago dana, eta enak, txaloke bebe, baina nik hori ezin nun sentitu. Baina hori nahiko normala da, oso normala da. Egia da, pasatzen ari zerenean, beldurtzen zea, inkluso erruduna sentitzen zea, baina hori oso normala da. Eutxingea eta batean plak. Bai, gorputzakin jau. Bai, ze azkenean da, noiz jasatzen desun hori, baina kapazidade daukagunean hori jasatzeko. Ez da, lehenago etorri ezin genulako, ez? Eta horren, ja, ondo nagonean, orduan etorri tentzait. Nei berdin, nakan izugarrizko ilusioa oporretara joateko, eta hasieran oporretan pasanun, zergatik, justu, zuk esaten nahi zinen horrengatik, eta datorrelako gaina utxunea, sentitzen dezulako utxunea, eta orain, zer? Ostras, oen revisioak. Ez, esan, utxune hori sentitzen dezugu. Eta revisioekin batera, minbiziari buruz galdetzen degunean, ateratzen dian iritztria da hortan, bat oso potoloa, beldurra. Bai. Beldurra beti dabor. Urtiak pasau alaz, nik guztienekin lotuta zea, gero tratamentuak akabo, eta, bueno, pastilla famosu hori hartzen dozunean, da, onkologoak esan aztan, bueno, ya está, vamos a quitar la pastilla. Eta nik zantzen, uy, qué bien, me da usted el alta, eta zantzen, no, yo el alta no doy nunca. Hortan ez duzu, nire zenarratan ni, alkar begiratu ginen, digo, vale, ez? Eta horrek zer esan nahi dago, ez? Yo el alta no doy nunca. Geliketan zara, eta gero ikusten duzu urtiak pasau alaz, zure gorputzak ongiok eraginak dakola. Tratamentu guzti hori jentiak esaten dutzuna, ez? Bueno, ya está, bukatu duzu kimio, bukatu duzu radio, bularrak endu dutzue, injotzue bularra berriz, eta ya está, bukatu da. Eta ez, ikusten duzu urtiak pasau alaz, eragina dakola, zetik azkenian, sufritzen duzu menopausia goiztar bat, nik 37 urtekin ja menopausia, eta ez duzu, 53 dakot, eta horren eraginak jasaten nabilez, azurretan, eta tratamentu bat ipinu bioztaik, ez dagoela medikoa, bai dauela, eta hori bebai, ez? Urkulu jaunari... Zure kamarai argitu, Urkulu. Arrasaten 4 hilabete goiaz reumatologo barik. Urkulu. Eta urdan gauza horreik esaten duzu, jo, ez? Minbizia pasaun eben, jentiak pentsatzen dugu oso ondo nahuela, bueno, oso ondo nahu, lanien jarraiketan duzu, baina eraginak jasatzen duzu, ez? Ongiok urtiak pasau alaz. Eta mediko batek esan oztan, es que tengo aquí una, me dice que ella es enferma onkologika para toda la vida. No sois así, baina ikusten dut, ala dala, ez gauza askotan, ala dala. Azurretan mina dakotzu, eta beste gauza batzuk, ez? Orduan, Ez que pastilla hori oso jebia da, Bai. Pastilla derrepentian terapia hormonala, eta zela ja gogorrena pasaduzun, ez? Hori ja, como que ez da inbeste, baina oso gogorra da. Zati, derrepente menopausian sartzen zara, aldaketa hormonal horrek eragina handia daukate egoera zure psikologikoan eta zure gorputzian, eta nikenek izan ez, ebe menopausiari buruz. Eta derrepente tristura sakon bat sartu zat, eta dana, eta gorputza bez dau, eta da pastillagatik, eta nik uste ziur nago gutxietxi egiten dugu pastillen eragina. Baina pastilla horre gainera, barkatu, Bai. Esaten dutzu, ni pastilla hartzen hasi nintzenean, esan ostain, pastilla horrek umetokiko minbizia sortu lekiela. Eta horren esaten dutze, hau hartu biozu ontarako, baina urtean behin, rebisioekin bituzu, umetokikuak etari, bularra, ez zeukiteko, vigila hoin bia, eta ez duzu, ostras, nabil gauza bat hartzen ontako, baina gero esaten duzue,
beste minbizi bat sortu lekiela, ez? Baina hor, tristura sakon hori, ezurretako minak eta aipatzeitu zuenian, nik usteet, ez dakit botaguria dakauneako prinperan ematen diguten bezala, o fortasek berakoa baldin badaukagu, pastillarekin batera beharko gendukela, bai akonpainamentu psikologiko, sexologiko, fisioterapeutiko eta kirolaldetik akonpainamentu bat albo ondorio guztiek pairatzeko ze hoiekin bizigea urte luzez, ordan mesedez, Urkullu jauna, gainau da, zientzian oinarritutako evidentzian, dena, egia da gainea, horrelako prozesu batean gaudenean, sexualitatea ez dela inondik azaltzen, ez dutela inorrek aipatzen, eta guk goaz, aurkitzen gea hor modu batean, kriston sorpresakin gure gorputzean, eta inorrek aipatzen ez dituna, ez? Eta nire iten zaitori oso gai garrantzitsua eta gutxi hitz egiten dena. Horri buruz badaukagu baita ere podcast honen atal bat. Bueno, beldurra, nola bizi beldurrarekin? Odre Lordek esaten zuen, beak bere buruari esaten ziola, hoy no es el día, gaur ez da hiltzeko eguna. Eta Xabier Amuritzari entzun nion, beak bere buruari egunero esaten ziola, ni gaur ez naiz hilko. Eta elkarrizketatzaileak esaten zion, baina Xabier, hori ez dakizu, eozein momentutan hil zaitezke, eta esaten zion, baina egun baten bakarrik egongo naiz, ekibokatuta. Ze ona, hori oso ona da. Lehen aipatu dezu eta pila gustatu zait. Egia da, beldurraren aurrean, eske beldurra sentituko dugu. Hoi da, lehenengo puntua eta bia puntua, denok sentitzen dugu. Egia da hori nola kudeatu, konfiantza hitzan nahi etortzen zait, ez? Neri batek esan zian, Garbine, prestatu zaite zure inguruan soinu asko engo da, ez? Zendagileak itzengo dute, gauza asko esango dituzte, batzuk ulertuko dituzu, besteak ez, baina zuek eukibidazu barne konfiantza, minbizia daukazu, baina bizirik zade, pauso, eta nik esaten ostras, bale, gehien ajola zaitena da bizitza galtzea, orduan hemen nago, venga, beste bat, ez? Venga. Da, hori eta nola kudeatu sortzen den antsidadea, baita ere iraiki, saiatu eraikitzen, niretzat proiektu bak lagutzen dinun da, ez? Eta esan, likadura zainduko dut, kirolak eta hor bitartean, ez? Estresa, ez dakize, horre laguntzen zian egunerokoa. Eta zure gaixotasunan protagonista parte aktibo izaten, ze azkenen kimio radio jasotzen degunean, honik behintzat metafora epiko horiek ez nitu ninundik inoa ikusten, esaten un, gerrera, besoa jartzen dut, entxufatzen diate kimioa, eta konfiantza guztia daukat, hone ingo ditela, beste gabe, horrez dago gerrarik. Bai, alaxe da. Da jarri besoa, jaso eta konfiantza euki. Hori gehi beste gauza batzuk, proposatzen dizkizutenak, ze azkenean birean, batek esatizu, egin, beste egin, eta nik beti esaten, nahi etortzen bazaiz zerbait argi, horrean joa, eta gero, konfiatu. Esketzaizu beste da gelditzen, konfiantza euki? Gure osasun mentalean eragin nabarmena daukala minbiziak hori argita garbi dago, baina baita gure inguruan gan. Nola kudeatu egura, nola komunikatu, nola transitatu minbizia adibidez seme-alabak dituzunean? Zuek nola egin zenuten bere garaian? Nire kasuan umiak oso txikina zian, urtetxo bat eta 3 urte ukain, orduan ezin jostezu azaldu minbizia dakotzunik, ez? Bai gero konturatu ginen, nausixenak, beha konturaketan zala gauzak inaz, igual etxera egin ginen, nik pelukiak entzen eben eta sapia jartzen eben, ez nekixen ze impacto eukilekien ume horreingan bere ama buruzuel ikustiak, ez? Baldin badakoi beste adin batzuk, igual berbain zeke, baina hain ume txikik, urte batekoak da. Eta hortan igual laguntza bihar da, ez? Umiakin zela kudeatu gauza horrei danak eta zela horreatu, zuk uste dozu estiala konturaketan, baina gauza askotaz konturaketan dia, ez? Nire kasuan, sarrenak egun baten etxera sartu ginean, pelukiak endu neben, eta hola segelditu intzan da, behatzetik etorri zan da, amatxo jarri hau, sapia emunostan, ez? Eta horren, zeure buruari galdeketan zatu, ez? Da, ze pasaikin da hemen, ez? Ume honek, zer dako bere buruan, ero, zela dau gauzia, ez? Oso zaila pentsaitxixate hori, ze aurrera erbetia. Nausitxua bak zianian, inurridan porrotx eta, peritxe eta porrotxek eta betara bain gaia, izan zen minbizian gaia, eta horrek asko lagundu nostan, eurakin trataitiko zati, ja normalizauta moruan ikusten ebein, ez? Eta gero,
urtiak aurrera injaben ninean, berbain ju lasai, eta eurak argazkiak ikusi dauen, iburuzoil deuanekuak, eta bueno, ja, lasai hitz egiten du, baina nik uste bai laguntza bihar dala seme alabakin zela kudeatu, zuetzara, psikologoa, zu gaixua zara, eta adinan arabera, biharrezkoa da, ez? Nire uste lehenik eta behin, berriro, jarri behar gehala eta pentsatu behar deula. Komuniketzerakoan gurasoa, nire kasuan 93ko ama bat daukat, eta bi alaba, baina baita ere gauza da zentratzia eta esatia, hemen gaixori dauna ni naiz, eta asuntoa dukana ni naiz. Enaiz jarriko besteak babesten, berehala, ez da? Esan dute, gure joera askotan da besteak babestu, kontuz, ni. Orduan, ni lehen da bizi, pentsatu, hartu behar dudan denbora, oidena maska daukadanean, jarri besten aurrean. Eta umen kasuan nik esango nuke beste gauzak, bizitzako beste gai gogor bezala, bota esan itxoin, zer amata hori, zer galdetzen duten, zer eskatzen duten, eta agun neurri hortan, pin, eraikitzen joan. Igual ez dute dena galdetuko momentu horretan, bagian berandogo galdetuko dute. Nire kasuan eramarekin hori gertatu zitzaidan, izugarrizko inpaktu ekizu, eta momentu hortan ja etzun itzin nahi gehiago, argi zen. Baina, urrengo gunetan, nahi zantzun jakin, ez? Hori ere errespetatu, baina lehenik, lehen da bizin ni nintzen, hori jasan behar nuna, pasa behar nuna beraka, maskatu eta bestei esan. Nintzen hori oso importantea dela. Bai, gaina ez dakitzuei, baina ni beti izan naizela niko batzutan ospina o karakter oso fuertekoa, oso gainitzen ere beharrak adierazteko, oso era lasai, orekatu eta mundu guztiak ulertzen indun, errespetatzen indun, eta zentzu hortan esaten jo. Ze ongi. Gogorra da gaixotasun bat transitatu behar izana puntuoina ontaino iristeko, ez da? Zuek nola, hola sentitu zeate baita edo? Bai, momentu batzuetan bai. Bakoitzak, nik uste dut bakoitzak bere prozesu eraman duela, eta danak diala errespetagarriak, eta batzuk esan jaue seme alabari nola zeuzen, beste batzuk ordein jaue, beste batzuk berandu hau, lehen hau, kendu hile ordea ero ez, ero zer, hori nik uste dut danak dauzela ondo, eta bakoitzak inbidauela bere barruan sentitzen duena dala egin behar duena. Nekanek esan duen hori oso garrantzitsua da, ez da, nik uste aukera desberdinak daudela kontziente gea, eta ulertzen ditugu gureak estian erabakiak hartu dituzten emakume guztiak. Bai, epairi gabe, ez da? Bueno, Urkullu jauna, ikustezu, ze garrantzitsua dan, gure osasun mentala, gurea eta gure ingurukoena, orduan, mesedez, baliabideak ipini, ze azkenean seguru gainea, diru publikoa aurreztu egingo deagula, gure buruak osasuntxu baldin badaude. Bueno, pixkat amaitzeko, reel txiki bat prestatu dugu, gure osasun mentalaren inguruan. Lehenik eta behin ez dizugu izkutatuko, lotu gerrikoa bere biziko bihurguneak datozkizuta. Altxa besoak, askatu presioa, askatu kontrola eta askatu kulpak. Bidaiaren fase bakoitza, bizi. Aprobetxatu itzazu baita bidaian izango dituzun postasun momentu horiek, izango dituzulako, eta oihu egin behar badezu, eta isilik geratu behar baldin badezu. Izan konfiantza, konfiantza, zugan, inguruangan, medikuntzan. Eta gero, benetako bidaia, barrurantza da, eta bidaia hortan erantzuna da, beti, bai. Bai. Bueno, honi zerbait erantzi nahiko zenioketen eskak? Ez, baina ni oso sentsazio goxuakin geratu naiz, ez dakit. Ez nik eskerrak eman bakarrik. Inurrikoek lana izugarri egiten ari zerate, eta eskerrak bakarrik. Ari gea, inurri eta inurritegi honen parte. Bueno, honekin, agurtzen dugu Minbizi podcastaren atalau, gure osasun mentala eta zaintza errekonozitu eta sistemak erdigunean ipin dezala. Eskerrak eman, gure Inurri Argitxu, Nekane eta Garbineri, lankide Julene, Miren eta Xurdina Arnau kontroletan,
Foru Aldundiari hau egiteko xoxak utzizkigulako Maritxu horre zaude baita, etzen hau zuretaz ahaztuta, Garate Estudiotatik, Olatz Merkader, Izan Inurri, zeingo deu hil arte, bizi!